Egia da, oso engantzatuta gaude, hemendikat, ez da hemendikat, baina bai ordea antenatikat aurrera kolpez kolpe hasi da zuen albistegi favoritoa. Haurtzaroa xalotasuna Bihotz astunarekin baina amets beteta Milaginen joateko inurriak bezala Antxon sortu nintzen bizia latza zen Ta handik mundua imagitu Eta maian gehiagi ginen Nire aizpen bidea jarraitu nuen Nire lurra utzi dut Haurtzaroa xalotasuna Bihotz astunarekin Baina amets beteta Milaginen joateko Inurriak bezala Haize hotza hartu dut Elurretan tipitxapa Maurera elkarrekin Gusentitzen aizpak Handik da betirako Ainarak gara Uztarrozeari mauren josin nuen Eta iguzkia itzuli zenean Ezkontza puskak eraman dituen Dena eskutatuta nire motxilan Nire lurra utzi dut Haurtzaroa xalotasuna Bihotz astunarekin Baina amets beteta Milaginen joateko Inurriak bezala Haize hotza hartu dut Elurretan tipitxapa Maurera elkarrekin Gusentitzen aizpak Handik da betirako Ainarak gara Gabon, kuadrilla, ongietorri, hemen gara berriz ere, eta gaur gainera oso kontu bereziekin. Ez da, ekine? Izan ere, sosa pila bat daukagunez, erabaki dugu, aizue, badazpada munduaren akabera gertu dagoenez, goazen gastatzen astera, eta balaxe, zuzenekoetara guztiarekin jotzea erabaki dugu. Horrela esan da, ez dakit oso ondo zer egin behar genuen, baina hobeto azalduko digu Chris Ibarrak, bera Sweet Rage-eko abeslaria da. Gabon, kaixo? Kaixo. Ongietorri. Mila esker. Lehenik eta behin eta lehenago azpimarratu nahi dut ze urduri dago horrekin, bere euskerarekin eta erdi euskera, erdi gaztelera, erdi ingelesa egiten baitu. Alegia, guretzat enbidi latza guzti horiek elkartu ditzakezulako. Ez dakit da, Mirisa, erdi esan bazina guztia oso, hitz egiten dudala ingelesez oso ongi eta euskeraz oso ongi, baina da erdia. Bueno, lasai, ni berdin, baina hizkuntza gutxiagorekin. Beraz, ongi etorri. Esandakoa, diska berria, abestia, erabaki ausartak, mila gauza dituzu, mila proiektu dituzu, eta nik ditut mila galdera zuretzako. Baina lehenik eta behin,
Nolatan hasi zinen zu abesten, nolatan datorkizu hau? Bueno, ni beti txikitatik handik nengoen abeste, baina nola esaten da, un poquito a escondidas, no? Sin que nadie se entere. Lotxatuta. Bai, asko gainera. Abadiñon gainera? Abadiñon abesten dugu orain, baina ni eginokoa naiz. Bai, osea, eginon bizena... Aupa araba. Aupa araba. Aupa araba. Aupa Estrella Michelina. Aztuta dagoen hori, aupa araba. Eta orain abadiñon abesten dezu, ez da? Abadiñokoa da taldea bintzat. Bai. Sweet Rage. Ondo esan dut? Bai. Sweet Rage, nundi datorri zena? Mezkla da, ahots goxoa esaten dute neokala, eta beraiek dira rockeroagoak, kaineroagoak, eta mezkla hori mixa, Sweet Rage. Mixa polita. Hor galdera bat, gainera Sweet Rage aipatu duzuela, guri ez ezaguna izitzegun lehenengoa, baina harakatzen hasi, eta ikusten dugu kolaborazio ezberdinak, eta aurretik zetozen beste taldeen garapena, ez? Ondo esango dut, muted edo. Bai. Ondo esan dugu, bai. Bai, ez da? Besteak beste, Berritxarraken orbitan ere ibilitako taldeak, bueno, ezakit ez, ibilbide interesgarri baten ondoren dator, Sweet Rage. Bai, beraiek egon dira Berritxarrako abesleariarekin, Gorka Ordizurekin, egin dute kolaborazio bat, egin dute Aiorarekin beste bat, Zema Maizkoa, eta Aitor Gorosabelekin Zutagarreko abeslariarekin baita. Osea, ni ailegatu nintzenean lokalera egiteko probat beraiekin, ninengoen en plan, bueno, Aukera. Pixu-pixutsuak, Jo, Pixu-pixutsuak, baino zu ere, bai? Jazta, horrela utziko dugu. Bai. Eta, esandakoa, erabaki ausartak, lehenik eta behin, nondik dator hau, izan ere, kaleratutako 3. singela da, eta abesti oso berezia da zuretzat, ez da, Kris? Bai, abesti guztiak nik ez ditut idazten, Kristof idazten ditu, baina hori idazten nuen pasaran urtean, momentu zai batean, nire ex-neska lagunarekin. Neukan eskuetan erabaki bat, gauza bat erabakitzeko bihotzarekin edo buruarekin, ez nekien. Eta hori nola egiten da? Nola erabakitzen da, batekin edo bestearekin? Uste dut biak jartzen. Ekilibrioa eta, azkenean bihotza erabasi zuen, así que... Eta hor esaten duzu, referentzia egin zeniola iraganeko egoera horri. Zure esanetan, esan duzu, abesti hau LGTBIQ dala, ez da? Eta erabakien inguruan ere hortan oinarritzen zarela? Bai, ex-neska laguna, neska batekin nengoen, eta bai, jendeak ikusteko normala da. Zen niri esan diate, ausarta ematen du, nola hitz egiten duzun supernormala, zure neska laguna, eta nik, eske horrela esan behar da, ez? Galdera raroa da, niretzako. Bai, ez da? Nola hitz egiten dute heteroak direnak? Normal batzuk ez, hori ere egia da. Baina, agian hor dago gakoa, ez da? Ez sexualitatea zinan, baizik eta jende asko ez dela normala. Gehien bat hori izan daiteke. Hori pixko bat aintzat hartuta, oraintxe 25 dugu, indarkeria matxista datorkigu burura, ez 25ean, ez azaroako 25, baizik eta urte guztiko lakra dugu hau, eguneroko lakra dugu, nola ikusten duzuzuk? Ez dakit, tema oso zaila da, oso gogorra. Azkenean gure egunerokoa, ez? Pixka bat eragiten duen zerbait, ez? Denoi izan sorkuntzan, izan gauez, ez? Baina, ez? Pixka bat egiturazkoa, ez? Gainera, zoritxarrez, gertutik daukat jendea pasatu zaiona, duela gutxi eta oso zaila da. Baina azkenean indarkeria matxista ez da oso ere muzabalekoa da, zuk esan duzun bezala, ez da, agian bakarrikan musikari bezala norbaite galdetzea, eta neska laguna, ze ausarta. Hori ere beste indarkeria klase bada, ez da? Zergatikan hori epaitu, ze garaitan bizigea. Bai.
gaur egun ez dakit nola, baina bai. Badago jendea oraindik iraganean bizitzen. Oso garrantzitsua da, zuk kasu honetan ere azaldu duzu, ezta? Abestiak aldarrikatzeko balio dute, ezta? Kultura ze garrantzitsua dan ere aldarrikapen moduan? Nire ustez, bai, Sweet Racheko lehenengo bideoklipak hitz egiten dute erabaki ausartak, hitz egiten du LGTBIQ harremanengaz, eta gero gizon zuri hitz egiten du hori, iraganeko gizonen du hori arauak ipintzen beti, bueno, pues gaur egun barkatu, baina ez da horrela. Gauzak aldatu dira eta emakumeak eta neskak indartsuago gatoz, eta, bueno, arau horiek beste leku batetik sartu, ez dakit. Egia da, ikusi nuen, orain dela gutxi txio baten da grazientzian. Orain arteko, eta ez dakit orain artekoak, beste batzuk ere bai, gizon klase edo mutil klaseak askotan Euskal Herrian izan direla jaio, futbolean apuntatu, futbolean jolastu, gero pelota partio bat egon, gero kopa puro eta bueltatxo bat, gero ezkondu, eta bertan ere olako gauzetan hil, ez da? Espero dezagun gauzak aldatzen joango direla hortan, ez da? Bai. Gizon zuri hori, akabo, ez da? Bai, mesedez, akabo. Bueno, ondo iruditzen bazaizue, orain horrelako suerte izan da, sentitzen dut, baina nik, Chris, kantuan jarri bardet, eta hauxe, erabaki ausartak. Damutzeko joak, galdutako aukerak oroitzean, geldirik egoteak, ez da biderik ausartena, aldatzeko beranduegi, ez dela esaten dute, baina zein erresa egiten zait, berandu dela pentsatzeak. Konformatu da zer egin, alderatu, erabaki besterik ez du, erresatzela izango, aspalditik baenekien. Burua edo bihotza artean, horitzapenak bilatzen, salantzak sortzen dira, agian honena aztea da aguresan. Erabaki ausartak beti, ziran nire lehen aukera, baina bide zuzen hasta ere, kontraste guztiak irudikatzen. Konformatu da zer egin, alderatu, erabaki besterik ez du, erresatzela izango, aspalditik baenekien. Burua edo bihotza artean, horitzapenak bilatzen, salantzak sortzen dira, agian honena aztea da aguresan. Sentimendu sakonenak nire burua ezagutu, bide joera eraman goitu. Burua edo bihotza artean, kalderakia horik ez dut nahi, salantzak lurperatu, ta honena zurekin bate egitea, nire naia. Hau, negon zu entzuten, zoratzen, zoragarria, benetan suit. Eta bueno, azkenik, Chris, esan digu, txoritxo batek, asteburu honetan, zeo zer daukazuela, komentatu izkiatzu, sekretutxoak, spoilerra egin. Bai, Bilbon ekitaldi bat egongo da, First Saturday ekitaldi bat, ematen dutena, errefuxiatuekin. Zehar errefuxiatuen elkartearekin. Eta hori, egongo naiz sarrikon, gitarra jotzen eta besten, da, egongo gara
hainbat abeslari, eta, bueno, bizuma egin dezakete, bueno, jendeak dezake laguntzeko refuxiatuei, eta hori. Ba, bikain, hortxu utziko dugu bizuma egiteko aukera izango zuen, sarrikon izango zuen, Kris, beste hainbatekin. Mila esker zure barne irikitzeatikan eta horrelako sorkuntzak erakusteagatikan, Kris. Mila esker, onbidapenagatik. Hoi da, eta zuentzat entzun dugu hemen akustekoan, ze ekinek esan duan bezala ja late night bat gera, baina orain bideoklipa. Hola, Guardián Descarrigasco. Pero quiero hacer alusión a la que es la noticia hoy más repetida en la prensa. Gritad conmigo. Gora España, ¡viva España! ¿Por qué no te callas? ¡Viva! Es que esto es la bomba. Gora RGA, ¡viva el rey! ¡Viva! Espera, la risa. Así no avanzamos. Gora Guardia Civil, ¡viva la Guardia Civil! ¡Viva España! ¡Viva el rey! ¡Viva el orden y la ley! ¡Mi puta madre, que me está viendo! ¡Viva!
y yo desde un punto de vista progresista, de izquierda, socialdemócrata, lo último que debe ser... Buenos días. Ilusioa, eguneroko ilusioa, etxeko kargiro dugu, garretean dugu, ibernuaren helbidea. Eguneroko ilusioa, etxeko kargiro dugu, garretean dugu, ibernuaren helbidea. Hay que tenerla de cemento armado. Arrastion, ni Jon Nash, Uber taldearen abeslaria. Diska berria plazatu berri dugu, oin dela aste bete dola. 4 bat deitzen da, 5 kanta dekot. Eta bueno, interneten topea aldozue kantadanak, ze diska kopuru nahiko murriztu hain dugu, ze danak die eskuseitxe, bakoitzak kolore desberdin bat dekot, kutsak eta dana zerren gure bajuiolearen etxean prestatu india, eta letrak eta danak hemen ebaitiak gure entxegu lokalian, irudiak geureak dire bebai, eta hori, interneten topea aldo zuela. Uber boskote baka, oin dela 6 urte hasi ginen, uste bai, 6 urte inguru, eta hause da gure lagarren lana, nahiko askarritzen dugu diska danak edo kaleratuta hori, eta bueno, azkenengo diskontan, bagian aurrekoak bezala, ez da batzuten kanta bakotza badeko berde gaia, baina bai normalian gizartearekiko zerikusia dekien gaia jorratzen ditugu, bai gai pertsonalak be bai, baina naseta gai pertsonalak izen beti gizartearen ikuspegi horretan, ezta? Eta bueno, kanta hori Los Rosales deitzen dana, ja ingen duna bideoklipak, be bai urik geure baterik joleak ina, eta bueno, hortxe deko zula interneten kanta danak eta entzutekoak eta lehiduteko eta gur zuena, bale? Ni esker, lo ibili.
Thank you.